leading performance, ex aequo, Great Absence, Tatsuya Fuji. Dark Absence. Marzulo Subioto ezin da etorri. Puaneko protagonista, beraz, Tatsuya Fuji dugu gurekin. Arigato, gracias. Eskerrik asko. Sí. Podemos dejar el premio, por favor, en la... Bai, saria hor utzi dezakegu. Badago galderaren bat? ¿Alguna pregunta? Una pregunta aquí, por favor. Badago hor galdera bat, bai, lehenengo jaran. Bai, gerturatu mikrora, nahi baduzu. Hola, enhorabuena. Kaixo, Gabon, zorionak. Gauzat galdetu nahi duzu zure hitzaldian zehar, esan duzu, eskerrik asko zinemari, okerrez banago zilarrezko maskorraz gain, zer gehiago eman dizu zinemak zuri? 映画にありがとうというコメントがあったと思うんですけど、こちらの賞以外にどういったその映画にありがとうというどういった要素があるんでしょうか。この賞以外にも映画ありがとうっていうことはもうちょっと深く説明していただけたらと。私の好きな言葉はありがとうとごめんなさいです。Las palabras que le gustan más es Niri gehien gustatzen zaizkidan hitzak arigato, eskerrik asko, eta barkatu dira. 離婚しないで一生妻と過ごせている理由ですね。Esta es la razón que aún sigue. Eta horregatik ez naiz dibortziatu, hainbeste urte eta gero. まあ、ありがとうとごめんだけ言っていれば決して人と争い事にはならないと思います。Si dices arigato y perdón. Arigato eta barkatu esaten badituzu, ez duzu liskarra handirik edukiko. Pregunta más. Beste galdearen bat badago? ¿No? Ez? Arigato. Okay. Thank you very much. Muchas gracias. Thank you very much. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gazteriaren TCM saria eta Espainiako lankidetza saria, Premio TCM de la Juventud y Premio Cooperación Española, TCM Youth Award and Spanish Cooperation Award, La Estrella Azul, Javier Macipe. La Estrella Azul, Javier Macipe. Aquí, en la marca, sí, gracias. ¿Alguna pregunta? Galderaren bat badago? Galderarik, bai, bertanan. Tengo entendido que la película que está basada en una historia real es... Filma benetako istorio batean, oinarrituta badago ere, fikzio bat da, eta gainera luzez lantzen jarraitu duzu. Laburbildu dezakezu prozesua zer nolako izan den? Filma duela 18 urte sortzen hasi nintzen Mori Bernard rokabiliaren bizitzan oinarrituta dago eta rokabili horren amaren ideia bat izan zen, nire film labur bat ikusia zuen eta duela 10 urte hasi ginen gidoia idazten, prozesua luze izan zen, Maurizioren historia ezagutu nuen, bidai bat egin genuen Argentinara, bidai bat aipatzen delako, tamalez pandemia garaian hasi ginen grabatzen 2008an, beraz geldituta egon da, eta askotan esan izan diate hau dela prozesu luzeena izan duen filma Espainiako zinemaren historian. Galderaren bat? Pues yo, igual una pregunta un poco típica. Bai, galdera hau agian atipikoa da.
Gazteen saria da, nola baloratzen duzu gazteek sari hau eman izana? Espero zenuten hainbeste gustatuko zitzaiela? Bueno, filma aurkezterakoan esan ohi dudana esango dizut askotan, hitz egiten dugunean, jomuga den ikusleria horri buruz, jendeak normalean pentsatzen du 30 urtetik gorakoentza dela, 80ko hamarkadan oinarritzen da, rock and rolla hitz egiten du, Argentinako folkloreaz, beraz guretzat benetan harrigarria izan da nola aurretik epaitzen ditugun gazteak eta badute benetan bihotzarekin egindako gauzak kontuan hartzeko eta horiei harrera ona egiteko, soilik modan dagoenari. Eta gainera kontuan izan dezagun 8,5ko puntuazioa jarri diotela 150 gaztek osatutako epaimahai horretan. Beraz, honek indarra emango digu hurrengo lanetara begira. Donostia Hiria Publikoaren saria, Premio del Público Ciudad de Donostia San Sebastián, City of Donostia San Sebastián Audience Award, La Sociedad de la Nieve, J. La Sociedad de la Nieve, J. Bayona. Por favor. Con el premio... con el... Sí. No, ahí, perfecto, ahí. Bai, hor jar dezakezu saria, bai. Ikus dadila, ezta? Al micrófono, por favor. ¿Alguna pregunta? Bai, mikrofonoan badago galderaren bat? Bai, hortxe bertan. Nahi baduzu, saria horruz... Kaixo, Gabon, zorionak, lehenik eta behin. Zorionak, sariagatik, nik galdetu nahi dizut, orain aurretik duzuen ibilbidea ikusita, Oskarrak eta barra aurretik dituzuela ikusita, nola jasotzen duzue sari hau eta zer aukera ikusten dituzue urrezko estatua jasotzeko aukera? Bueno, tenemos un camino. Aurretik bide luzea du oraindik. Nik orain agenda nahiko beteta dut, Gabonetaraino bizpahiru egun ditut, libre, filmaren aurkezpenak ditugu, mundu osoan zehar. Orain, Espainian jarraituko dugu, datorren astean Sitgesera goaz, baina hurrengo astean jada Frantzian hasiko gara, Lyonen, bertako zinemaldian emanaldi bat egingo dugu, Lumière zinemaldian, eta hortik estatu batuetarako jauzia egingo dugu EJ5 goaz, eta bertan egingo da, ez lehenengo aurkezpena, egongo garelako ere beste zinemaldi batean, pilo bat ditugu tartean, aurkezpen mordoa, egun libre gutxi, hemendik Gabonetaraino, eta zein da helburua, ahalik eta jende gehienak ikus dezan filma, ahalik eta gehiago, ahalik eta gehienek hitz egin dezaten ari buruz, akademiako kideek ere ikustea, baloratzea, eta gure tresna honena bide honetan bada filma bera, bermatu behar dugu jendeak ikusiko duela. Eta ikusleen sari bat jasotzea hemen Donostiako zinemaldian guretzat bultzada handi bat da. Bagenuelako ere gainera lehia handia. Ikusleen balorazio hori jaso izana oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu filma defendatzen jarraitzeko. Beste galderen bat, bai, Han? Hola, enhorabuena. Kaixo, zorionak. J. Bayona galdetu nahi dizut, esan duzunagatik, esan duzu, saria jasotzean, jasotzen duzuen diru hori doaintzan emango diozuela elkarteari, ez duzu erabiliko banaketarako. Esan dezakezu zerbait horri buruz, badu zer ikusirik Netflixen filma izatea, kala ez? Ea, zer iruditzen zaizu? Noski Netflixek ez ditu behar 50.000 euro banaketarako. Eta guztioi Netflixi ere iruditu zitzaigun sari hau oso
baliotsua dela, banatzaile independenteentzat, haientzat 50.000 euro edukitzea aldaketa handia delako Netflixentzat ez ordea, eta horregatik iruditu zaigu egokiena zela erabilera baliagarri bat egitea. Eta guk badugu zerbait oraindik egiteke senidei dagokienez, hildakoen senidei dagokienez, jakingo duzuenez, haiek fundazioa sortu zuten, la Biblioteca Nuestros Hijos izena du, eta esan bezala, liburutegi horretan sarbidea errazten diete, zailtasunak dituzten aurrei kulturarako, irakurketarako sarbidea errazten diete. Eta esango nuke guztio batera pentsatu genuela esango nuen ez algenioke eman behar dirua fundazioari Netflixek ere bere aldetik pentsatu zuen eta guztiok ados egon ginen. Eskerrik asko eta zorionak. Donostia Hiria Publikoaren saria Europako film onenarentzat, Premio del Público Ciudad de Donostia San Sebastián a la mejor película europea, City of Donostia San Sebastián Audience Award for Best European Film, Io Capitano. Io Capitano. Put here, into that, at the center. Both of you, please. Yes, perfect. Thank you. Gracias. Comencemos. Eskerrik asko, galderen bat? ¿Alguna pregunta? Sí, allí, por favor. Bai, han badago galdera bat. Hola, muy buenas. Gabon, zorionak, lehenik eta behin sariagatik, eta berriro errepikatuko dut. Zorionak, sariagatik, nik galdetu nahi dizuet nola bizitzen ari zareten, mundu osoko zinemaldietan izaten ari zareten, harrera ona Venezian egon zarete, orain Donostian, eta seguru bilbide luza duzela. Nola bizitzen ari zarete, filmarekin mundu osoan joatearen esperientzia. Comme noo leen di dundee comme moment bi parce que film bi am na réussite te am na yeneen programme yoo xam ne war ngeen dem foofu comme moment bi noo leen koy dundee. Vraiment, d'ici content et fier aussi. Que están muy contentos. Oso pozik nago eta harro. C'était difficile, mais on l'a fait. Zaila izan da, baina lortu dugu. Y al final lo han hecho. Et aussi, boo xoolee film bi jël nañ ci expérience bu bari et c'est la première fois ñuy def film. Que han ganado mucha experiencia. Lehen aldia da film bat egiten genuela eta asko ikasi dugu. O sea, su primera experiencia en el mundo del cine. Et aussi représenter immigration clandestine, de montrer exactement. Eta gainera legez kanpoko immigrazioa irudikatu dugu eta garrantzitsua da munduari hori erakustea. Et aussi de remercier Matteo parce que mu ñu doon aider lu bari pour ñu mën a dugg ci biir personnage bi. Que están muy agradecidos al productor y que les Eskerrona ere ekoizlearentzat asko lagundu baitigu. Naa ko def inshallah. que le encantaría mucho seguir. Asko gustatuko litzaiguke horrelako aukera baldin badaude, honetan jarraitza, eskerrik asko. ¿Alguna pregunta más? Beste galderaren bat? Lehenengo ilara. Yo quería saber, ya que ha dicho... Esan du bere lehenengo esperientzia dela zineman eta jakin nahiko nuke, hemen aurkeztu zutenean ikusleen emanaldia egon zenean zer nolako sentsazioa izan zuten ikusleen aurrean egonda eta inarrera ona ikusita. Yow comme lii mooy sa première expérience comme noo dundee comme yow nga jékki saay rek comme taxaw si benn public comme ñu lay seetaan comme expérience boobu noo ko dundee.
vraiment fier parce que musuma def film. Ba, oso harro, egia esan. Eta berriro diot, nire lehenengo filma da, eta nire lehenengo zinemaldia. Eta ikusleen saria jasotzea zoragarria da. Imaginable y que lo está viviendo como un sueño. O sea, sí, que es algo imaginable. No lo pensaba. Sí. Un fuerte aplauso. Txalo bero bat, zorionak, eskerrik asko. Euskal Zinemaren Irizar saria, Premio Irizar al Cine Vasco, Irizar Basque Film Award, El sueño de la sultana. El sueño de la sultana, Isabel Ergerarena. Bai, saria ekarriko dizute. Nos vamos colocando en marcha. Bueno, jarri nahi baduzu hor, markatxoan. Eta argazki egingo dizute ere. Mientras traen el premio, vamos. Saria ekartzen duten bitartean, nahi baduzu galderak egingo ditugu, edo hemen daukagu. Bai, lehenengo hilaran, lehenengo galdera, mesedez. Puede acercarse al micro, por favor. Bai, gerturatu mikrofonora, mesedez. Sí, te oigo, te oigo. En la rueda de prensa Filma aurkezeko prentxaurrekoan, aipatu zen edo hitz egin zen animazioaz, genero gisa, eta esaten zen pixka bat etiketa hori kendu behar zitzaiola, historioak kontatu daitezkelako inolako arazorik gabe, animaziozkoak izan, ala ez, teknika hori erabili ala ez, edo zein motatako historia kontatu daitezkela, eta iruditzen zait honek hain zuzen ere beste bultzada bat gehiago ematen diola animaziozko filmari, ez da, zinemiran saritzea, eta zinemaldian saritzeak iruditzen zait diskurtso horri bultzada bat ematen diola, ez da. Bai, zalantzari gabe, besarkatu egiten du, zinema egiteko modu hau, tresna hau, beste tresna bat gehiago baita, eta horrek harrera egiten dio mainstream horretara, ez da? Eta ez da bazterrean geratzen den anaia txiki hori edo aurrei zuzendutako hori, ez da? Beste galderaren bat? No? Ez? Orain egingo dugu argazkia, sariarekin. Enhorabuena y gracias. Zorionak eta eskerrik asko. Horizontes saria, Premio Horizontes. El Castillo, Martín Benchimol. Vamos directamente a las preguntas. Goazen galderetara zuzena eta gauza bera ingo dugu, bai? Sariak hartzen digutenean, bargazkiak ingo ditugu. Galderaren bat? Galdetu. Vamos a hacer alguna pregunta que tenemos. Bai, sariaren zai gaudenez, galderaren bat ingo dugu. Sí, aquí, por favor. Bai, hemen, lehenengo hilaran. Sí, te escucho. Sí, un momentito, le acercan, sí, es importante que también le puedan oír en streaming. Gracias. Bueno, el otro día estuvimos hablando. Bai, joan den egunean protagonistekin eta zurekin solasean aritu ginen, eta jakineko nuke haientzat zer esan nahi duen sari honek Donostian izandako bizipena eta gero. Haientzat film hau, dokumental bat da, ez da, eta bi emakumei buruz hitz egiten du, ez dakizunentzat, landa eremuan bizi dira, eta filma aurkeztea bera oso mobilizatzailea izan zen beraientzat, eta nahiko polita izan zen ikustean beraien bizitzaren edapen hori edo luzapen hori, ez?
Eta ezin sinetxi daude, zuzenean ikusi dute sari banaketa eta Alexiari zen bidaltzen erreakzioa, bai youtuber bat izango alitz bezala, ez da? Gauza handia da eta aitortza handi bat da azkenean. Normalean pantailetan egoten ez diren bizitzak pantailara eramaten direlako. Beste galderaren bat? No, tenemos el... Ez? Badugu saria? No, pues entonces... Ez? Bueno, sari gabe egingo dugu argazkia. Jarri hor, mesedez, markatxo horretan. Muchísimas gracias, zorionak. Eskerrik asko, zorionak. Gidoi onenaren epaimaiaren saria, premio del jurado al mejor guión, Jury Prize for Best Screenplay. Puan de María Elche. Puan Maria Elche eta Benjamin Neistat. Aktore onenaren saria ere jaso duela exekuo. Si nos colocamos por favor en la marca para... Bai, jarri markatxo horretan, mesedez, argazkirako. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta, por favor? Galderaren bat, badago? Nahi baduzue jarri hor? Galderari badago? Vaya, sí. En la primera... Bai, lehenengo hileran. Yo quería aprovechar, bueno, con Rojo, Benjamín triunfó también. Rojorekin ere sekulako arrakasta izan zuen zinemaldi honetan eta oraingoan Gidoi onenaren saria jaso duzu. Badirudi zorte ona izaten duzula hemen zinemaldian? Bueno, oraingoan saria Mariak ere irabazi du, biok irabazi dugu eta pozik itzultzen gara Donostiara. Biok aukerak izan ditugu hemen egoteko eta ospatzeko, baina tira pixka bat serio hitz egin da. Niretzat maila pertsonalean bada maila globalean leku bat non benetan errespetatu egiten den Latinoamerikako zinema, ez gara world cinema horietako bat gehiago. Eta gustatzen zaigu filmak hona ekartzea, jendearen erreakzio ikustea, anaitasun hori ikustea, eta espero dugu beste askotan ere itzuliko garela. Beste galderaren bat gehiago, txalo bero bat, eskerrik asko eta zorionak. Zuzendari onenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata a la mejor dirección, Silver Shell for Best Director. Chun-Xin, A Journey in Spring. Chun-Xin, A Journey in Spring, Zu Huipen eta Ping Wen Wen. No, with the prize, please. Yeah. Thank you. Bien. Thank you. ¿Alguna cuestión? Badago galderaren bat? Sí, ¿verdad? Bai, ez da? 3. hilaran? Hemen. Altxa eskua eta horrela erraz ikusiko zaituztegu. Bueno, primero de todo, felicidades por... Lehenik eta behin zorionak, sariarengatik. Nik galdetu nahiko nuke ea nola bizi duten
Filmaren harrera, hemen zinemaldian orain munduari erakusteko aukera izan dutenez, nolakoa izan da ikuslekin izandako lehenengo interakzioa eta zer bizitza aurreikusten dute etorkizunerako, beste zinemaldi batzutarako, eskerrik asko. 子慧评文，他说，你们这个电影已经播放了，已经第一次播放是在这里啊，那跟观众的互动如何？然后将来的这部电影要去哪里发展？有什么计划？你看，这是我们第一次的世界首映，就在 San Sebastian。跟观众就是他们都很热情的来跟我们说，他们觉得这部片很棒，很感动，对，或是会觉得就是他们最喜欢的一部这样子，那我们也很感动。还有在戏院的时候也看到大家都很尊重这个创作，很安静的好好欣赏。Dice que es la primera vez. Lehen aldia da filma estreinatzen dugula, mundu mailako estreinaldia izan da hemen Donostian, eta ikusleetako asko gerturatu zitzaizkigun, esateko errespetatzen zutela egindako lana. Beste galdera bat dago, lehenengo ilaran. Hola, yo tengo curiosidad. Kaixo, ni jakimina dut, jakiteko ea zer iruditzen zaien, hasieran ohar bat jarri bartzelako formatuari buruz, ezta? Zer iruditzen zaie ohar hori jarri behar izana, asko pentsatzen zutelako aurreko emanaldian kopia gaizki zegoela eta horregatik ohar bat jarri zuten. Zer deritzozue? 给记者会看的这个电影啊，他们有些人就有点反应有点过头啊，说这个宽管有问题啊什么的，所以正式首映的那天呢，他们先放了一个通知，一个通告，就跟观众说这部电影就是16 mm 16那个 mm 拍的，然后它的宽管是这样子。你觉得这个电影节就是决定要放这个通告，对这件事情感觉如何？ Yes, sorry. Are you going to answer, please? Thank you. 我们觉得那个电影节很体贴，因为从测试开始，然后这个过程就是可以感觉到电影节非常用心，然后细心把关每个环节，然后在这个电影节放映的视听效果非常好。但就是我们觉得如果没有那个效果的话，没有那个 announce 的话，对观众来说也会是一个很有趣的挑战。就是我们放那个框是很希望可以去 challenge 观众，然后让观众去思考这部片。Por nuestra parte consideramos. Gure aldetik iruditzen zaigu zinemalditik oso ongi portatu direla. Une oro oso zainduak sentitu gara eta iruditzen zait une bakoitzan eta etapa bakoitzan xehetasun guztiak oso ongi zaindu dituzela. Eta ohar hori jarri izanez balute, agian etzen egongo erronka hori, haien asmoa zen erronka hori bilatzea, ikustea zer erreakzio gertatzen zen horrelako markoak agertzen zirenean, baina ongi iruditu zaie. Thank you very much. Eskerrik asko eta zorionak. Argazki honenaren epaimahaiaren saria, premio del jurado a la mejor fotografía, Jury Prize for Best Cinematography, Kalak, de Nadim Kalak, Nadim Carlsen.
Prize, Kalak Isabela Eklov. Nos acompaña Kalak Isabela Eklov, zuzendaria eta Marial Molakilgo, produktora ditugu gurekin. You can live there. Thank you. Yes, thank you. Step forward, please. Thank you. A little bit. Yes, a little bit. Thank you. Thank you very much. Yes. Eskerrik asko. ¿Alguna pregunta? Galderaren bat? Badago galderaren bat? Any questions? Yes. Galderarik bai? Bai, lehenengo ilaran. Yo quería preguntar a la directora de Argazki zuzendariari galdetu nahi diot ezakit ba ote duen eskarmentua horrelako paisaien argazkiak egiten, eta hala bada edo ez bada nolako izan zen argazki horiek egitea eta zorionak, noski? I'm not the DOP, I'm afraid. I'm the director. Zuzendaria naiz, ni nago hemen jasotzeko saria. Eta noski argi naturalarekin lan handia egin behar izan genuduen oso mugatua zelako, ez da, baliabide hori, baina egin genuen elkarlan aldia, baliatzeko ahalik eta gehien genituen baliabide eskaxak esango nuke argiari dagokionez. Beste galderaren bat, ez? Zorionak, eskerrik asko. Taldeko interpretazio onenaren zilarrezko maskorra, Concha de Plata, la mejor interpretación de reparto, Silver Shell for Best Supporting Performance, Un amor, de Jobbik. Un amor, Jobbik Keuzkerianena. Sí, gracias. Lo voy a tapar porque me han puesto actor protagonista y ese no lo ha ganado. Bueno, estaliko naiz protagonistarena jarri datelako eta ez da hori irabazi dudana, Eskerrik asko. Muy amables, gracias. Eskerrik asko, atsegin handia da. Oye, has dicho mi nombre cojonudo. Primeran esan duzu, izena, entxegatzen aritu naiz, Izena eta bizena, ¿Alguna pregunta? Puede dejar ahí el premio, perfecto. Badago galderaren bat, bai, hor jar dezakezu saria, hor jarriko naiz orain? Es que he visto eso, digo... Hor ikusi dut esan duen, hor montxito bezala, eserita. ¿Alguna pregunta? Galderari badago? Sí, primera fila. Bai, lehenengo ilara. Hola, bueno, enhorabuena. Kaixo, zorionak. Eta eskerrik asko zuri pertsonaiagatik. Esan duzu oso erraza izan dela, filmaketa, lan egitea, baina jakin nahiko nuke ea momenturen bat egon ote den, zeinetan esango zenuen, ostia, zaila da, ea lortzen dugun. Nola duzu izena? Jon, ezagutzen dugu elkar, ez da? Bai, noski. Eskerrak edatari utzi niola. Ados. Bueno, bitxia da. Zuk nola esan duzun eta nik nola esan dudan, ez da? Oso erraza izan zela esan da, badirudi, parrandan ibili ginela, eta ez genuela ezer egin, baina zer esan nahi nuen, posible dela, patxadaz grabatzea, eta koixetek lan egiten duen modu horretan egitea, ez da?
Kamera gainera berak jartzen du, berak kokatzen du, eta jendea badago hitz egiten, eta esaten bueno, testu pixka bat, egingo dugu, bera jartzen da kameran, ez da ohikoa gainera, ez? Zuzendaria horretan aritzea. Eta esaten du, bueno, venga, guazen grabatzera. Aurrera. Eta horrela eman duzu eguna, Ez Manolo Zazara, Pepe beste leku hartara, eta 5 aste pasatu dituzu filmatzen, eta noski une batzuetan zaizu eta esateizu, aizu hemen, horrela, zuzen hitz egiten dizu, etzaio joaten burua, argi eta garbi hitz egiten dizu, ikusten da, bizitza osoa daramala lanean, beraz, erraza izan da. Eta niri filma etzait gogorra iruditzen esango nuke iluna dela, Eta ikusita esaten duzu, nola pasatuko zuten aktorek? Ba ez, lan egin genuen, sartu ginen, denak, sartu bar ginen horretan, saltxan, baina nire iritziz kontua da, zuk ikusleak sufritzen, nire lana da, zuk sufritza. Bihar jonkiaren egin behar badut, nireak egin du, beraz nik egiten dut filma, eta zuk ikusleak isa sufritzen duzu. Atsegin handia izan da, Jon. Tenemos otra pregunta. Beste galdera bat dago, hor, 3. hilaran. Zorionak, lehenik eta behin sariaren gatik. Nik galdetu nahi dizut, filmak izan duen harrerarekin, nola ikusi duzun jendearen harrera, jendea gerturatu zaizu hitz egitera? Zer jaso duzu ikusleen aldetik, behin filma ikusita? Eta zer proiektu dituzu zain urrengo hilabetetarako, eskerrik asko. ¿Cómo es tu nombre? Nola izena duzu? Es mucho más. Diego. Galdera bat egiten duzunean pertsonari begiratzen badiozu beti indar handiago du, hori da, benetan sekulakoa. Tú las preguntas que hagas, taca. Urrengo galderetarako, esate dizut, begiratu zuzenean eta galdetu. Bueno, nahi baduzu, bestela egintzazu barrabiletatik ateratzen zaizuna. Ez jende asko gerturatzen, ni asteazkenean etxera joan nintzelako, eta, prestatzeko Galparsorekin egingo dudan seria. Prestatu daukat, baina horretara joan nintzen, eta bizitzan beste batzuetan gertatzen den bezala, batzuetan espero duzu zerbait gertatzea, baina niri ostiralean deitu zidatenean, esan nuen zer, barkatu? Badakit hau esaten dela, baina ez nuen benetan espero Donostian maskorba jasotzea, ez nuen espero. Eta gerturatzen zaizkianean filma ikusi duten pertsona gutxi horietako batzuk, esaten diate flipatu egin dutela pertsonaiarekin. Eta ez dakit esan dezakedan, orain seri batean nabil lanean, eta plataformentzat ari zara lanean, eta ematen du ziarentzat ari zarela, baina bai seri batean nabil. Eta hemendik aurrera egingo dut, orain arte egin izan dudan gauza bera. Lan egin, gidoiak ongi prestatu, hori da nire lanean gehien gustatzen zaidala. 20 egingo ditut, 25 bider irakurri, beste 1000 bider irakurri, oharrak idatzi, sekuentzietan, buruz ikasi, lo egin, berriro errepasatu, eta hasi berriro. Eta setean aurrera esaten duten arte. Te he contestado. Erantzun aldizut. Enhorabuena y muchas gracias. Zorionak eta eskerrik asko. Todos. Adiós. Eskerrik asko guztioi, agur. Film onenaren urrezko maskorra, Concha de Oro a la mejor película, Golden Shell for Best Film, Okorno. Jaione Kanborda zuzendariarena, Maria Zamora eta Andrea Vázquez produktoreak ere berarekin ditugu hemen. Un poquito más adelante. Sí, sí, todas. Aquí en el borde, ¿no? ¿Ahí bien? Bien. ¿Empezamos por ahí?
¿Sí? Gracias. Sí, pueden dejar el galardón en la peana. Bai, saria hor utzi dezakezue, galdaren bat, bai, lehenengo ilaran? Sí, ahora les preguntan y en el micro responden. Bai, galdetuko dizuete orain, eta gero erantzun dezakezue mikrofonora gerturatuta. Kaixo, zorionak, zorion handi bat, eta benetan mila esker filmaren gatik. Nire galdera zinemaz kanpokoa da, pixka bat. Eta jakin nahiko nuke, ea zer iruditu zitzaizuen behintzat filmaren proiekzio egunean, goizean eta arratsaldeko emanaldian, ontzen, konorta galdu zuen jendea. Bat goizean eta bi arratsaldean, arratsaldeko emanaldi berean, zer iruditzen zaizuen? Niretzat oso bitxia da, ez? Hain zuzen ere, zuen filmarekin gertatu izana, film horrekin. Bueno, yo creo que había bastante Tira, nik uste bero handia egiten zuela zinema aretoan, horrek ezu laguntzen egia da, badela film inmertsibo bat, luzea, tempo bat, proposatzen dizu, emozionalki ere oso indartsua da, baina zero esplizitudarekin lan egiten da, odola eta barrez iragartzen, baina iruditeria hor dago, eta batzuetan horrekin lan egiten duzunean, horrekin indarra handiagoa du, eta gian horregatik jendeak irudiren batzuekiko sentikortasun handiago izango zuen, baina niri ez zait iruditzenen gogorra denik. Ospakizun puntu bat ere badu, badauka zerbait animaliazkoa dena, indar bat, eta iruditzen zait ez diogula beldurra izan behar kasu honetan, konorte galtze horri uste berogatik izan zela. Beste galdera bat hemen, lehen hilaran. Bueno, enhorabuena. Zorionak, Jaione. Filmak sekulako aizpatasuna agertzen digu, emakumeen artean, eta hemen zaude ere emakume zinguratuta, ez da, zure lehenengo film ariman, ere emakume asko zegoen, eta gainera bazara Espainiako lehenengo zuzendaria Urrezko Maskorra irabazten 3. emakumea. Jarraian, Maskorra irabazten, beraz, gaur egun gero eta emakume gehiago zarete, sariak irabazten ari zaretenak zinema ona egiten duzuelako. Tira, nik uste oraindik gero eta gehiago bagara ere oraindik badela nolabaiteko berritasun bat, ez? Eta oraindik zinemagatik galdetu behar digute, galderak egiten dizkigutenen ere. Lehenengoa izateak, bai, badakar nolabaiteko esi bat gainditzea edo apurtzea, baina hori normalizatu behar dugu, ez litzateke izan behar hain ohiz kanpokoa. Eta gian orduan, ez dugu beharrik izango horri buruz hitz egiteko. Beste galderaren bat, anatzean, bai? Hola, yo le quería preguntar... Kaixo, zuzendariari galdetu nahi diot. Zure iritzi zer gustatu zaio epaimahaiari okornoren zati fisiko hori, orain esan duzuna, eta elkarrizketetan aipatu izan duzuena, ez da Claire Denis epaimahaikide izan da, edo presidente izan da epaimahaikide horretan, horri buruz galdetu nahi diot. Eta jakinda Berlinen jaso duzula, saria, Kanen errealizadoren astean ere saria jaso duzula, orain hemen Maskorra, sentitzen duzu historia egiten ari zarela? Bueno, orain afaltzeragoaz, eta bertan egongo dira ziurrenik epaimahaikideak, eta gustatuko zait entzutea ea zer den beraiek baloratu dutena, eta aktorarengana gerturatu zen Claire Denis zoriontzeko, bere lanarengatik pentsatze dut hori balio garrantzitsua izango zela. Eta ni ere oso errotuta sentitzen naiz Claire Deniren filmarekin eta beste epaimahaikide batzuen lanarekin, eta nik nire burua haiengan islatuta ikuste dudan bezala agian nirean ere ikusiko zuten zerbait. Zorionak eta eskerrik asko. Bai, noski. Eskerrik asko.
Bueno, nik zorionez emakumezko zuzendarien proiektuak lotu ditut, bata bestearen atzean, emakume horiek guztiak ausartak izan dira, eta Andrea eta Jaione ezagutu nituenean, hemen ikusmera berriaken niretzat harrigarria izan zen zenbat indar zuen proiektuak, eta bi emakume hauek, Janendo Basek bat egin zuen ere, eta iruditzen zait, horre guztiak, eragin duela gu hemen egotea, eta nik benetan arronago, ez dakiz zer gehiago esan, eskerrik asko. Zorionak, eskerrik asko. Muchas gracias, enhorabuena. Eskerrik asko eta datorren urtean ikusiko dugu elkar. Muchas gracias y hasta la próxima edición.